Aitor Elordi jauna, arratsaldeon, ongi etorri, eta zer baino lehen, zorionak. Haupa, arratsaldeon eta eskerrik asko. Haundia egin duzu, nun zaude, lurrean zaude, zeruan zaude, nun zaude. Olatu aparretan, hori aspaldian, azkeneko urtean bentsa bai. Bai, eta bueno, azkenien olatu gainien, azkeneko jabetitan, eta bueno, txapelketa hube horra zinaban, olatu aparretan, eta bueno, bukatu bai, ez? Azkenien txapelketa bikaine, eta bueno, nik uste partidu hau batez bez, Abelek esan da moduen kompletu izen da, psikologikamente gogorra jata eta fizikamente bai, atzetik tramo askotan juna, eta bueno, jokin modoko aurkari bat aurreti doienien partido osuen zier, geixen bat, bueno, oso gogorra da, eta bueno, eutzi jozet partidu bai, eta bueno, normalien berak eitxe da bena eitxe lortu honik, eta oso kontentu. Aitor, amama, dana dauzkazu gustora, baina amama txapela eskatu, bere urtea bihar direlako, eta eman ere bai, Ez da kejatuko, Bai, normala posik egoti, ez? Ezkenien bueno, txapela be saria hundi bada, baina, bueno, amamak berak esan moduen txapela izango litzekela berantzako paririk onena, eta, bueno, amama, bueno, hainbeste urtien familisi aurrera atera berandrie, eta, bueno, bere naixenik kumplidu alizete hori, bueno, litzako beste txapela hundi bada, eta, bueno, posik. Jarraitu dezagune partida sehetzen, bueno, esan duzu, lehenengo atxeen aldira, altun aurretik, 4 tantoko aldeaz, baina bigarren zatia ikaragarria egin duzu, 7 tanto jarraian, eta 18 eta 14 jarri ere bai. Eta, bueno, baten bat akorratu da orduan, Eibarren jokatu zenuten partiduarekin, baina gaur alderantzizko kasua ari zen ematen, egia da altuna tartean dela eta bestela ere bai, 22. Tandura arte hemen dena gertalitekela, baina gaur bai Aitor, gaur lortu duzu txapela zure buruan jaztea. Bai, holan da, nik uste partiduan bigarren zati hortan, bueno, aldatu jotela estrategia pixkat, amabirarteko takada hortan, bueno, eneaban pausu hori aurrera moten, eta bueno, zakerreztuen, bueno, aurrera mon bari pausu igual. Jokatzen haban, defentzara behiratute gehiago, eta bueno, berak restatze banien pausu aurrera inbarik atzera egiten haban, eta bera aztezan agintzen tanto askotan, eta bueno, ikusi da estrategia hori, bueno, esostela baldixo, eta bueno, bigarren zati horretan bainot, atzera inbarik erabaki bat hartuko, aurrera ingot, arrizgatzi da, baina bueno, horrein dut min asko, ez? Eta bueno, sakerrematien sufridu egin dugu, sakien bezekisen askotan nuko lokau, atzien aurrera, eta bueno, hor takada hundia jot, eta bueno, horri eskerrak guztot irabaztutela. Elordi hemen atzean denak gustora dituzu, Aitor, eta Aitorrek eragurtu ditu hemen atzean ondoan dituen guztiak, bueno, badago jendea hemen, eta denak ere gustora noski. Aitor, ze aldatu duzu, azkeneko urtebete honetan, ze aldatu duzu? Gu, hainbat gako emateragoaz, baina bat aipatuko dugu, behar bada, eta gehiago ere badira noski, hau ez da goizetik gauera egiten den gauza bat, zu txikian egindako pilotaria zara, baina prestaketa fisikoa esate baterako. Goltzan, Uriona Barrenetxearekin, bueno, lan hori hor dago, esate baterako. Bai, duda barik, egin duten, bueno, hauzio honen punto klabitako bat bera dela esango nuke, ez? Genien, erakutzuten maila hau, aldaketa fisikoa gaitxik izango espalitz, ez dut uste ezingo nabanik demostra, eta bueno, nik uste bera dela, gako importantitako bat, lana hundixien dau nirekin, eta bueno, niretik aparte orokorrien, bueno, ikusten da, zelako profesionala hundixie danekin empeña hundixe jartzen da ben mutiloa da, eta bueno, bera ibe sordotzet, txapelonen zatia hundi bat, eta bueno, bolantxi jarraitzu daigule, urte askoen lanien, eta bueno, hori nire helbururik hundixenetariku da, bueno, maila hontan jarraitzeko, lanien jarraitzea. Behar bada hemen ingurukoak, behar bada seguru nago, izango dutela zer galdetua hemengo protagonista handi honi. Pedro Mari, esate baterako, zer galdetu nahi dezu Aitor Elordiri? Aitor, orain urte bete, batek esan baleuzu datorren urtean bitxapel irabaziko dozuz lehenengo mailan, zer erantzungo zeuntzan orduan? Bueno, danok pentsauko gendun, ez? Hori azkenien etorri aurretik, holako gauzak pentsatzen imposibilia, eta bueno, gero hemen lana egiten da bena, bueno, momentu txikixien gauzak aldatzeko aukera hori dau, eta bueno, niri ontsi heldua ataz, 7 urte hauetan indoten lan danan fruituek, eta bueno, behin hau bizitxe, bueno, amets bat errealitatein da, baina bueno, esatuten moduen, orduan garai hortan esango goztien, nik ustez gendule inok sinistuko. Gintzane, zuk ere izango duzu zer galdetua? Bueno, ointxe jarri... Zoriontzeaz gainera, seguru. Hori, argi dago. Bueno, ustot, azkenengo bizkaitxarra urrutiko txea egin zala, jendea ja erdi astute deko, orduztik nik uste dute,
mina piztu dozu hor Bizkaian, Maiabe aukingo zuzuratute, lehenengo gauze zoriontzea, argi dago. Eta zer, hainbesteko espektatiba sortu dozu oin, ze uste dozu emetik aurrera espero datzule, maia mantendu alko dozu, zuk zelan ikusten zure burua holan lehenengo mai honetan sortu dozun espektatiba eta olatu aparrean zauzela, uste alko dozu jarraitu alko dozula horren goien? Dua barik uste dutela, ez? Nik azkenien espot uste, ezingo litzeko hori posible izan, eta onarte heldu bana, nigan sinistu dutelako izan da, eta mendik aurrera be, nigan sinistuko dutela inungo zalantzarik ez tegot, eta aurretik komenta goten moduen. Nire helburu nagusixe, lanien jarraitu izango da, debutu naben lehenengo gunetik moduen, maila hontan jarraitu elizeteko, oin badakit, paparrien txapel hau erute honek, urtien ziar etortzen dien partidu importantietan, presio hori jartzen dauela, eta hori kudeatzen be ikasi bikotela, baina, oin momentuen disfrutatzi tokatzea eta aurrerantzien datorren dana, lantzen eta aldanik etondun eruten saiatuko bat, eta, ikusiko. Abelek ez du galdetu nahi, Abel zoriondu egin nahi du. Nik emaz zoriondu eta izan du dela ikasgai bat denentzako, ez? Azkenen txapela dauke, txapela irabazi do, bino bere amamak esaten zu fedea, bere amak esan do fedea, nik ez da zerbait genetikoa den edo, baina egia dena da, berak esan duena, 7 urte hor borrokan, ez du etxirik hartu, jarraitu indu, eta txapela irabazi du, txapela espaldu irabazi ere nik uste, pilota mundu osatzen duen guztintzako, eta batez ere txikientzako ikasgai ikaragarri dela Aitor Elordi, ez batez ere era bat, pum, horregotiagatik, eta azkenen bere aukera etorri den arte, eta etorri denen erke aprobetxatu du, ikusgarria, eta zorionak Aitor, mezidek. Eskerrik asko, Abel. Aitor zoriondu nahi ez duenik ez dut uste hemen inguruan izango denik, hemen atzekoak esan dugu, asko direla eta denak ere zoriontzen ari direla Aitor Elordi, baina beste kaldean, eta mezu bidez, hainbat mezu jaso ditugu, eta lehenik eta behin, lehenengo hau ikustera goaz Aitor, ezaguna duzu, eta aia okera bueltan ze esaten diguztuen. Goazen lehenengo protagonista horrekin. Zorionak tokaio, behingoz 22, ez da alperrik izan, hainbeste alegin. Orain lortutakoa, luzaroan dedin, txapel horren gerizan, segi berdin, eta ez dezaizula, inoiz itzalegin. Zorionak, eutxu gehiari. Aitor batek, beste Aitor bat ez da? Aitor mendiru uste dut oso guztoko bersolari duzula, ez da? Bai, holan da, baukeaz hor guztoko bertsolari deixente, eta euretako bate bera izango litzeke, eta eskerrik asko botatako bertu darro horri, eta ia holan dan. Berak bertu hortan komentu daben hori, eta ja kumplitzen dan. Guazen beste batekin, Aitor, guazen beste protagonista batekin. Honek ere bersa botako tedu ba, ikustezagun. Padaz taupada, egin duzu gorakada, ea orain zeinek gelditzen duen, zure abiada, sakearekin takada, gantxoa eta dejada, zorionak bihotz-bihotzetik, txapelduna zara, zorionak bihotz-bihotzetik, txapelduna zara. Jagoba Arrasate, Osasuna kontenatzaileak, Aitor botatako bersoa, berritxukoa, laguna bazterete ezaguna baino gehiago esango nuke, ezta? Bai, holan da. Nire lehen guzinean kuadriaku da, eta oine atzabe berritxu jaitxo nintzen, gero bizi guztixe maiebine hasi eta esina, baina, oin atzabe, buelte jot berritxure, eta bera berritxu harra, eta, seguru, bera asko postuko dala nire garaipen honekin. Zure eskerrona, berso bidez etorriko te da, alegia zure bersolari ote zara, Aitor? Ez, zalea bai, baina. Zalea bai da amurratu gainera, baina, ez dukigu gaitasun hori. Bide batez esan ezagun Osasunak bieta irabazten ari da, eta honetan Konferenz Liga berea luke Osasunak partida horrela amaituko balitz. Aitor, berritxo epatu duzu.
eta inguruko guztiak ere bai. Bueno, aspaldian laguntzen dizu, zu zeu, alazkeneko urte honetan olatu aparretan bai, baina uste dut bakezaleare bazarela, eta zure inguru horretan, zure iturak eta badituzula, alegia, lasaitasun puntu hori eta aurkitzeko. Baina sapaia nun ote dauka, Aitor Elordi? Bueno, sapaia horrekin zer nahi oso zer... Alegia, goia jo duzu, edo Aitor Elordik oraindik ere gorago egingo du? Bueno, hori ez dakit, ez? Gora goitia ezinezkoa da, nik uste. Hori da, nik uste gaur egun dauen... Urteko hiru txapelako, ez da, bater den ja. Gaur egun dauen, txapeldun haundixenari irabazteko izen bana, nik uste, goia jo hotela, eta oin gorago jutiakin barik, bertan mantentziakin konformoko nitzeke. Bai, ez da gutxi. Aitor, amaitzetik gertu garen honetan, txapela buruan daukazu, kopare bai, mikrofonare bai, bota nahi duzun hori. Azkeneko gogoeta bat. Bueno, azkeneko gogoeta honetan, gustoko batan moduen eskerrak emoti izango litzeke. Nire urte dan hauetan nirekin lan egin dabien pertsona deneri, inokin astu barik. Eta gehien bat nire hurbilekuei, momentu txarrenetan nirekin egon diesenei, horrek die azkenean benetan niri maitxe eta laguntzostienak, momentu txarrenetan. Eta familia aipatzi ezinbesteko da lan horretan, eurek debuta aurretik eta debutauta gero eguneroko asterokotasunien asko aguntatzostie, momentu txarrak, momentu onak. Eta, esatutena, oin danekin akordatzie ezinezko da, baina, nirekin lan egin dabien dan horientzat izango litzeke txapela, eta duda barik, aitzitzei. Orain gozatu, ze plan daukazu, Maiabi aldean? Goizetik hasita daude, goizetik, eta aspaldi txamaratik ere, bai, jaia eta, azok atalakoak, baina gauean afarik ozkor emate izango da. Bai, duda barik, ez, galdu irabazi, gaur ospatzeko asko eguen, eta, Maiabiko herrixen, badeko afariko eskorra, esan dako moduen, jentia asko postu da nire garaipen honekin, galdua neuke bakit asko postuko litzekela, eta txapela saria hundi da, baina aurretik dukegun disfrutatze hori, danok ustot merezio gule eta horretan saiatuko da. Eta gero oporrak, ezta? Oporrak bai, egun batzu behintzat, egun batzu. Bai, hori da, tera kontuek. Lauter ditxik nabilela, txapelketan murgil dute, bukaeran arte heldu, hasi, eta, trote haundixe aldien, eta, psikologikamente deskonektatzeko, nesesiadiakin, eta, zandako moduen, oin, 10 eguneko deskantzu edarra dauta eskertuko dugu gorputzek. Hartu atxeden, Aitor, dagozatu, eta zorionak berriz ere. Eskerrik asko, danoi, hoi da. Aitor Elordi aurtengo txapelduna, eta badatorren jende gehiago ere, inguruak ere badatoz, inguruko guztiak, eta, badoa hemen Maiabiko izarra, Berritxuko izarra, sartu dizkugu inguruan, baina final hau ere bada.